Gainera, txosten berri bat kaleratu dugu, ezohiko azterketa bada, eta martxoa 2020ko martxotik 2020ko apirila bukaera arteko bilakaera aztertu dugu. Aurkezten dizuedan ikusmiran txosten honek egoeraren bat-bateko argazkia izan nahi du. Egoera azkar ari da aldatzen. Eta gaur egungo egoeraren arrazoi bila eta batez ere etorkizuneko galdera handia erantzun nahian gabiltzan honetan, ba egiteko horretan ekarpen bat izan nahi du. Gure nahia eta asmoa Euskal Herri osoko analisia egitea zen, baina ez da posible izan Ipar Euskal Herriko datuak Frantziako datuetan atzeman ezin da gelditu direlako. Ego Euskal Herriko azterketara mugatu behar izan dugu, naiz eta Ego Euskal Herriko banaketa administratiboak ere datu homogeneorik ez eskaini. 2019 bukaeran hazkunde ekonomikoa dagoeneko indarra galtzen hasia zen, eta 2020rako ez egonkortasun ekonomikoa aurreikusten zen. Mehatxu nagusitzat, Ameriketako Estatu Batuak eta Txinaren arteko gerra ekonomikoa edo Brexitak sortu zezakeen ez egonkortasun ekonomikoa hartzen ziren koronavirusak aurreikuspen guztiak hankazgora jarri zituen arte. Gaur egun historia hurbilean izan dugun atzeraldi ekonomiko handienaren aurrean gaude. Dagoeneko barne produktu gordinaren uzkurtzea realitate bada eta aurreikuspen guztien arabera uzkurtze hori areagotu egingo da. Krisian dagoen sistema honek behar duena da sistema errotik aldatzeko ariketa politikoa. Kapitalak ordea logika ekonomizista hutsa ezarri nahi izan du eta Urkullu berak 2012ko lan erreforma defendatu du kapitalaren interesak indartuz. Esan beharra daukagu denok ez gaudela baldintza berdinetan osasun krisi honi aurre egiteko eta ez da ere krisi ekonomikoa pairatzeko. 2008ko krisiaren ondorioz Alderdi Popular zein sozialistaren gobernuetatik ezarritako erreformen ondorioz Ego Euskal Herriko langileriaren lan eta bizi baldintzak okertu egin dira. Eta gaur egun krisi honi irtenbide justu bat emateko arazo estruktural bilakatu dira. Bi hilabete hauek utzi duten argazkia oso txarra eta dramatikoa izan da. Langabeziaren galera izugarria izan da. 2019ko apiriletik 2020ko apirileko langabezia galderatu ezkero, langabezia 120,8 da eta gazteen langabezia 14 puntu gehiago. Galdu den afiliazioaren 189a behin-behinekoa izan da. Aipatu behar da, aldi baterako enplegu erregulatzeko txostenetan dauden langile kopurua galduen afiliazioa baino 5 aldiz handiagoa dela eta elementu hori kezka handiz begiratzen diogu ikusi beharko delako enpleguen bilakaera nolako izango da. Enplegu publikoa ere ez dago krisitik salgu. Ikusten dugu behin-behinekotasuna urtez urte azten doala, langile finkoak erretiratzen diren heinean behin-behineko langileak hartzen direlako. Honekin lotuta esan behar da adierazgarria izan dela osasungintzako langileei txaloak itzaltzeko deiarekin batera entzun ditugula diskurtsoak lanpostu hauen soldata eta lan baldintzak zalantzan jartzen eta baita ere lanpostu hauen kopurua bera ere zalantzan jartzen zutenak. Osasungintzan jarri zarreta, esan behar dugu osasungintzaren egoerak premiazko berrantolaketa bat behar dula, LABek orain dela 3 urte bere lorea proposamenean esan bezala. Eta azkenik, esan beharra daukagu, krisi honi aurre egiteko garaian arrisku berezia daukatela edo arrisku berezia pairatzeko aukera daukatela kolektibo desberdinek. Eta kolektibo horien artean kokatu ditugu gazteak alde batetik, esan bezala beraien langabezia bataz bestekoaren gainetik igotzen ari delako, emakumeak kokatu ditugu bestetik, oraindik ere zaintza lanak eta etxeko lanak eremu pribatuan kokatzen diren honetan oraindik ere emakumeak dira gehien egiten dituztenak, telelana ere egiten dituztenan gehiengoa emakumea da, eta urtez urte handitzen ari den soldata arrakala ere ondo behatu beharko elementua izango da beste guztiekin batera emakumeen egoera bilakaera aztertzeko. Bestetik, adinez nagusiak diren langileak dauzkagu. Hauen lan baldintzak prekarizatzeko arriskoa daukatela aurreikusten dugu, egoera berriei eta teknologia berriekin egokitzeko dauzkaten zailtasunengatik. Bestetik migranteak dauzkagu, muturreko egoera prekarioenean dauden gehienak migranteak dira, are gehiago egoera administratibo irregularrean daudenak. Eta azkenik helduak aipatu nahi ditugu, pentsionisten azken urteetako borrokek erakutsi digute, dobreekin ikasi dugu
ze egoera zaurgarretan aurkitzen diren beraietako asko, eta gainera krisi honetan bai osasunaren ikuspegitik zen zaintzaren ikuspegitik kaltetuenak izan diren kolektiboetako bat izan da helduena. Haien bizi baldintzak zaindu nahi baldin baditugu, ezinbestekoa izango da ba, beraien pentsio duinen aldarrikapena indarrea mantentzea. Bueno, eta txostena irakurri nahi izan ezkero, gure webgunean topatuko duzue, iparregoa.es webgunean, bai euskeraz eta bai gazteleraz.